Agerraldi izan lehendabizi gaudenok hemen gaude, baina badiala etorri ezin izan duen beste batzuk eta ondorioz eta lagarra eta gaudenokin egiteako dugu. Pixka bat helburue da aintzat hartuta egun bizi dugun egoera eta kultura eta hedabideak kontsumitzeko erak aldatzen nahi diala. Horri krisi ekonomikoa gautzen baldin badiogu, hartzen gaitu batez ere euskerazko hedabidei begira egoera nahiko larrian. Euskarazko komunikabideek hiru bukaerara doi iristetik galerak izaterako pauso horretan daude eta pixka bat horri lotuta Berria taldeak abiatu du ziztada kanpaina hau, egoera ekonomiko hau gainditu asmoz pixka bat babes hori bilatzeko. Guk eta hemen maila partikularrean badaude ere ulertzen dugu Euskal Herriak duen beste produktu batzuek ere baina Euskal Herriak duen euskara hutsezko egunkari bakarrak ahalegin hau eta gehiago ere merezitula. Gatetik printzipioz askoz gehiagorik ez. Babes ematea kanpainari norbanako bezala hartzen dugu konpromisoa adieraztea eta herritarrei aldi berean eskaera bere